Bueno, lehenengo eta behin ongi etorri izaten guztioi eta eskerrik asko, gurekin hemen egoteagatik. Dakizuen moduan gaurko prentsaurreko honen gaia, eskuartean dugun ambizio handiko proiektu bat da, lehenengo mitoaldia izenekoa. Eta, egingo duguna izango da, hasieran bideo txiki baten bidez saiatuko gera transmititzen zuei labur-labur eta irudi bidez lehenengo mitoaldia honen nondik norakoak. Gero, nolabait esateagarren prentsaurreko teorikoa egingo dugu. Eta bukaeran berriro ere aterako gara kanpora nahi izanez gero argazki saio bat egitera eta personaiekin argazkiak ateratzera. Abiko pizti batzuk hartu eta gaputu ditu. Honen ondoren, pixkat hemen gauden aurkezpen txiki bat ingo dizuegu. Nire ezkerretan Maitane Aizpurua, Gentil Baratza Kulturelkarteko kidea. Bere ezkerretan Luis Mari Zaldua, Gipuzkoako Parketxe Sarea Fundazioko zuzendaria. Ni Neroni Ainhoa Diez de Salazar, Barandiaran Museoko koordinatzailea. Eta nola ez, gure atzean Ataungo mendietatik zuzenean etorri zaizkigun Torto, Akerbeltz, San Martin Txiki eta Ataungo pregoilaria. Eta orain hitza hartuko du Maitane Aizpurua, Gentil Baratza Kulturelkarteko kideak. Egun ondan, hoi? Eskatu diate pixka bat mitologiai buruz zertxo bait esateko. Labur esango dizuet, guretzat mitologia ipuin eta kondaira fantastiko sorta bat, baino askoz gehiago dela. Gure elkartentzat mitologia oso berezie da. Gure Mari, Gentilak, Lamiak agertzen diren ipuinek garai bateko gizarteari buruzko informazioa ematen digute. Garai batean nola bizi ziren, zertan sinisten zuten, beraien beldurri buruz hitz egiten digute, kristautasunaren aurretik zegoen gizarte baten sinismenei buruz hitz egiten digute. Gure arbasoentzat azken finean mitologia bizi ziren mundua ulertu eta interpretatzeko modu bat zen. Bestela nola ulertu eguzki egunero ateratzen zela mendiatzetik, edo nola ulertu ekaitzak, izurriteak, bizitza eta heriotza bera. Bizi ziren ingurune arrotz bat ulertzeko modu bat eta bizirauteko tresna bat izan zen mitologia. Ataunen konkretuki, zorionez, Jose Miel Barandiaranek izugarrizko lana egin zuen transmisio soka eten etzedin. Baserri ibili zen gure atxonamonek kontatzen zituzten historiak entzun eta idatziz jasotzen, eta izugarrizko altxorra utzi zigun. Zoritxarrez, ipuñoiek gaur ez dira kontatzen gure sukaldeetan, eta horixe da Gentil Baratza elkartearen helburu nagusietako bat,
gure aurrei eta gure ondorengoei Jose Mielek idatziz jaso zituen ipuinak berriro kontatzea. Eta horretarako urtean zehar ekintza pila bat antolatzen ditugu. Gentilen etorrera, gaueko ibialdi mitologikoa, Barandiara musearekin elkarlanean ipuin kontaketa eta antzezpentsoak, mendi irteerak eta besteak beste gaur aurkezten dizuegun mitoaldia. Bueno, egia esan zoragarria da Ataundarren ahotik olako hitz politak entzutea mitologian inguruan. Bueno, jarraian, Luis Mari Zalduak, Gipuzkoako Parketxe Sarea Fundazioko zuzendariak hartuko du hitza. Egunon, ingurumen heziketaren eta sentirkortzearen arloan aritzen dan Gipuzkoako Parketxe Sarea Fundazioa bezalako erakunde batentzat, estrategikoa ez ezik, elkarlana funtsezkoa da, ezinbestekoa da. Izan ere, bestela, elkarlanik gabe, ezingo genuke gure eginkizuna bete. Ez bertako bisitariei, ez kanpokoei, ezingo genieke Gipuzkoako kultur paisaiak ezagutzen eta ulertzen lagundu. Adibidea jartzearren, Gipuzkoako Parketxe Sarea Fundazioan lan egiten dugunok, ez dugu gaitasunik, ez baliabiderik, Ataungo gentilbaratza kultur elkarteak ondare mitologikoaren berrabiltze eta gizarteratzearen esparruan egiten duen lan eskerga burutzeko. Ez dago nahiko diru, ez Gipuzkoan, ez beste inon, gentilbaratzakoek Jose Miguel Barandiaranek bildutako ondarea ezagutzeko eta ondoren plazaratzeko, dagoeneko sartu dituzten eta oraintxe bertan sartzen ari diren ordu guztiak ordaintzeko. Garaibateko sinesmen, ipuin zahar eta legendak, gure arbasuen otxurak eta erritoak, belaunaldi berrietara transmititzeko dirua beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Beste zerbait behar da, beste gauza asko behar dira. Lehenik eta behin, mitologia, euskal kultur ondarearen zati garrantzitsua ez ezik, bertako, herriko, kasu honetan Ataungo, nortasunaren oinarritariko bat dela garbi izan behar da. Bestela esan, ondare mitologikoari bizirik eusteak, ark bizirik irauteak, herriak ere, Ataunek ere, bizirik irautea ekarriko duela barneratu behar da. Izbitan, itxurrizarrak ur berria ematen segidezan, nahi badugu, ez dagoela beste remediorik, ez dagoela beste biderik. Iztan da, gentilbaratzakoek oso barneratua dutela behar hori. Hala baina, eginkizuna eta haren garrantzia argi izateak ez du arrakasta bermatzen. Garbi izan behar da, horretarako erabiliko den lan eredua gauzak egiteko era, eta hemen ere gakoa, hitz magikoa, elkarlana da. Egiten duten lanean ez ezik, lana egiteko duten eran ere, eredugarriak dira gentilbaratzako lagunak. Eta zein da bada gako hori, hitz magiko hori? Elkarlana, berriro elkarlana. Horretan, badugu zerikasi, hiri eta herri handietan bizi garenok, herri txikietan bizi direnengandik. Kasu honetan, Ataundarrauengandik. Gaurkoan, hemen, ordezkari bakarra dugu, Maitane, baina gentilbaratzak 80tik gora bazkide eta 100tik gora laguntzaile ditu. Guztira, 2000 biztanlera iristen ez den herri batean. Labur esan da, gau ibilbide magikoa edo gentilen etorrera bezalako ikuskizun batean, Ataungo biztanleriaren 10% lan egiten du. Biztanleriaren 10% parte hartzen du antolakuntzan. Hainbateko hori Donostiara edo Gipuzkoara ekarriko bagenu, kultur jardueren antolakuntzan milaka eta milaka lagunek parte hartuko luketela esan nahiko luke. Baina guztio dakigunez, damurik ez da horrela. Herri txikietan bai, baina hiri eta herri handietan ez hainbeste. Zergatik ote dute herri txikietan, hiri eta herri handietan baino barneratuagoa, beharrezkoa ez ezik elkarlana ezinbestekoa dela? Baliabide gutxiago dituztelako eta badakitelako helburuak lortzeko beste biderik ez dagoela. Auzolanaren kultura ez delako handik erabat desagertu, bizirik dirauelako.
Bukatzeko, elkarlanaren beste alderdi bat, beste ekarpen bat azpimarratu nahi nuke. Ez garrantzia txikiagokoa. Herrigintza delakoan, herriaren sendotzean eta eraikuntzan egiten duen ekarpena. Horretan ere, leziotxoa ematen ari zaizkigu gentilbaratzako lagunak. Izan ere, ederki asko dakite, egitasmoetan, aurreikusitako helburuak lortzea bezain garrantzitsua dela, bide horretan, eginkizun horretan, lantzen diren harremanak. Ondoko etxekoekin, auzokoekin eta herriko guztiekin. Sarri askotan, guk bezala pentsatzen ez dutenekin. Gauzak guk ikusten ez ditugun eran, ikusten dituztenekin. Baina aurrera egingo badegu, beharrezkoa dugun laguntza eman diezaguketen bakarrekin. Gaurkoan aurkezten dizu egitasmoa ezin da ulertu, azaltzen saiatu naizena barneratu gabe. Nola nahi ere, gure izak entzutea baino, hobe duzue, datorren astean, ataunera hurbiltzea. Mitologia bizitzeko zezik, Gipuzkoako herri txikietan, elkarlana zertan den eta nola burutzen den bertatik bertara ezagutzeko. Bizi mitologia eta elkarlana ataunen. Eskerrik asko, Luis Mari. Bueno, nik jarraian pixkat lehenengo mitoaldiaren egitaraua, zehazkiro azaldu nahiko nuke, labur mintzatuz, ataun Euskal Herriko mitologiaren erreferentzia nagusia izan dadin nahi dugu. Eta hain zuzen, horrexegatik antolatu dugu lehenengo mitoaldia, lehenengo mitologia astea. Bueno, urriaren 30-etik hasita azaroaren 4 bitarte ospatuko da lehenengo mitoaldia ekimen hau. Astean zehar, astelehenetik ostiralera, ikastetxeentzako tailer bereziak antolatu ditugu. Mitologia munduan ikasleak barneratzeko tailer bereziak antolatuko dira Barandiara museoan. Tailerrok zati desberdinak izango ditu, bueno, noski alde ludikoa aztu ezin dela badakigu horrelako tailerretan eta horrelako publikoarekin. Beraz, bueno, pixkat nolabait teoria, praktika, jolasa, antzerkia, nastuko diren tailer batzuk izango dira. Eta, bueno, hemendik animatu nahi ditugu ikastetxeak, bertan parte hartu dezaten. Interesdunak orain arte izan ditugu, baina oraindik ere lekua dagoenez, gurekin kontaktuan jartzera animatzen ditugu. Azaroaren batean, aurten asteazkena tokatzen da jaieguna da, eta Euskal Herriko mito eta ipuinzarrak izenburupean, marimundukok eta ataungo beste personaia mitologiko batzuek ipuin kontaketa bat eskainiko digute Barandiara museoan. 2 saio eskainiko dira, bata 11etan eta bestea 12 Eta bietarako aurrez izena ematea ezinbestekoa izango da. Bai? Ostirali iluntzez, arratsaldeko 7etan, aurten gonbidatu berezia Toti Martínez de Lezea izango da. Berak emango digu edo berarekin egingo dugu solasaldi, espero dugu interesgarri bat. Mitologiaren bidezidorretatik izena duen solasaldia izango da. Eta oraingoan ere, toki mugatua egongo denez, aurre erreserba egitea beharrezkoa izango da. Hitzaldia euskeraz izango dela azpimarratu nahiko genuke. Eta lehenengo mitoaldi honi amaiera ezin hobea emateko, azaroaren 4ean, larunbat iluntzean, gentilen etorrera ikuskizuna izango da. Jose Miguel Barandiaranek jasotako mundu magikoa ataundarrek antzeztuko digute. 6 eta 4 arratsaldeko 6 eta 4 ibilbidea eta ongi etorria egingo da, Ataungo San Martin plazan, eta gero 2 saio eskainiko dira. Bata 7 eta bestea 9. Sarrerak doakoak izango dira, baina aukera egongo da sarrerak aurrez hartzeko, eta bestela egunean bertan arratsaldean, herrian bertan ere sarrerak hartzeko aukera izango da. Eta, lehen esan dut, aurtengo gonbidatu berezia Toti izango dela, Toti Martínez de Lezea izango da, eta aurten esan dut, ekimen honek, proiektu honek jarraipena izatea nahiko genukelako. Hasieran esan dugun bezala proiektu ambiziosoa da, nik uste dut, garrantzitsua izango dela proiektu hau, mundu mitologiko horren edapenean, eta hurrengo urtetan ere, mitoaldia
ez lehenengoa, baizik eta bigarrena, hirugarrena eta ikusiko dugu noiz arte, ekimena antolatzen jarraitu nahiko genuke Gentil Baratza elkarteko kideekin batera. Bueno, onaino lehen aipatu dugun prentsaurreko teorikoa, ez dakit galderarik dezuten, hemen zaudetenok. Bai, bueno, eta nolabait ere, asmoa da, datorzen urteetan, ekitaldi hau, beste herri batzuetan, mitologia lantzen ari dian, beste erakunde batzuei irikitzea, ezta? Azken batean, hasi egiten gera, egitasmo honekin, Ainhoak ondo esan duen bezala asmo handiko egitasmo bada, eta jakina, Ataun berez erreferentzia bat bada, nola hasiko gera olako egitasmo batean, Ataunen lana egiten duen, elkarte langile honen ekarpena gabe, ezta? Orduan, azken batean, aurtengo edizioaren esango nuke, balio garrantzitsunetako bat, da, hasi egiten gerala, egitasmoari izen bat ere jarri diogula, nolabaiteko nortasun bat irudi aldetikan ere eman diogula, noski, etxetikan hasten gerala, eta datozen urteotan, esan dizuan bezala, nahiko genuke, eta gure asmoa da, Euskal Herrian zehar, mitologia ondarearen arloan, lanean diharduten, beste erakunde batzuei ere, bide ematea, nolabaiteko, Euskal Herriko mitologiaren topaketa moduko batekin hastea, ezta? Eta hori da pixka bat, aurtengo ekitaldi honen berezitasunetako bat. Bai, nik aipatu nahi nuke, Gentil Baratza Kultur Elkartek, elkarte bezala ez, baino talde bezala bai, 37 urte damatzeula lan hontan, 37 errez esaten da. Pixkanaka, urtero, lan txikikeinez, damatzeu, Jose Mielen ondarea, gure ondorengo izabaldu nahien. Oain, zorionez, elkarlan bateako aukera daukeu, eta aprobetxatu behar deu. Eta holaxe, baita gure ekintza multzoaz, zabaltzen goatz, eta gauza berrik egiten goatz. Honek aukera ematen digu gauza berrik egiteko. Akaso, lehen beti gauza berdin bat genuen, Gentilen etorrera, baino zorionez, elkarlanak ematen gaitu gauza berrik sortzea. Besterik? Sí, así en 4 palabras. El proyecto que nos ha reunido aquí hoy es el primer Mito al Día, lehenengo Mito al Día. El objetivo principal es dar a conocer el mundo de la mitología que recogió José Miguel Barandiarán en Ataun a diferentes públicos familiares, públicos de centros escolares, a cualquier interesado a cualquier persona que esté interesada en este mundo. Para ello hemos organizado varias actividades durante toda la semana, algunas dedicadas a centros escolares, como talleres que vamos a hacer entre semana. El miércoles festivo haremos un cuentacuentos de la mano de Mari Munduco. El viernes tendremos una charla con Toti Martínez de Lecea y para finalizar el evento, el sábado se hará el plato fuerte, podríamos decir de alguna manera, que es Gentillen Etorrera, que es una especie de teatro, de teatro, vamos a decir. Espectáculo en el que, como decía antes, se dará a conocer algunas de las leyendas y mitos que recogió José Miguel Barandiarán. Pues nada, desde el grupo José Miguel, desde el grupo Gentil Baratza Elkartea, para nosotros la mitología es fundamental. José Miguel Barandiarán hizo un trabajo espectacular, yendo de caserío en caserío, escribiendo y poniendo por escrito todos los cuentos que se contaban en Ataun. Nos dejó un tesoro increíble. Por desgracia, un tesoro que durante muchos años no se ha sabido, no sé cómo explicarlo, contárselo a los niños, ¿no? Hoy en día no se cuentan esos cuentos, no se cuentan esas historias, y nuestra labor como grupo
es volver a contar aquellos cuentos y aquellas historias que reflejan la existencia de una sociedad anterior al cristianismo, de nuestras tradiciones, de nuestras creencias. Lo que tenemos que hacer y nuestra obligación es volver a contar esos cuentos para que los críos conozcan cómo vivían nuestros antepasados. Y nada, por nuestra parte, como entidad modesta que somos, Gipuzkoako Parketxe Sarea Fundazioa, que nos dedicamos a educación y sensibilización ambiental, lo que es la colaboración, euskeraz elkarlana, y me atrevería a decir también auzolana, pues es algo estratégico, ¿no? Y bueno, pues poner un ejemplo, yo creo que no hay recursos económicos en Guipúzcoa, y me atrevería a decir que en más lugares, por ejemplo, pues para pagar el trabajo y todas las horas que están invirtiendo desde Gentil Baratza Elkartea pues en la rehabilitación y socialización un poco del patrimonio megalítico, ¿no? Para hacer un proyecto, para hacer lo que hace Gentil Baratza Elkartea, hay que tener bastantes cosas claras, ¿no? Una de ellas es la importancia de la mitología, que yo creo que Maitane ha destacado muy bien, ¿no? Pero también hay que tener en cuenta pues otro tipo de cosas. Por ejemplo, la metodología, el modus operandi a la hora de llevar a cabo un espectáculo de este tipo, ¿no? Y yo creo que ellos tienen y ellas tienen perfectamente interiorizado que todo lo que es la colaboración pues es algo fundamental, ¿no? Por poner un ejemplo, Gentil Baratza tiene en torno a unos 80 socios, socias y más de 100 colaboradores. En un espectáculo del tipo de Gentil Etorrera o Gau Ilbide Magikoa intervienen en torno a 200 personas, 200 voluntarios, voluntarias. Claro, en un municipio como Ataun, que no llega a 2.000 habitantes, ese es el 10% de la población participando y colaborando en la organización de un evento, ¿no? Comparaciones son odiosas, pero si extrapolásemos esas cifras, por ejemplo, a Donosti o a Guipúzcoa, ello significaría que en la organización y el desarrollo de actividades culturales de cualquier índole participarían miles y miles de personas, y todos sabemos que eso no se produce, ¿no? Entonces la reflexión es, ¿por qué en los pueblos pequeños tienen todavía vivo este espíritu de colaboración y este espíritu de auzolán, y en las ciudades y en los pueblos más grandes no? En mi modesta opinión, entre otras razones, es porque no tienen otro remedio, porque tienen muy pocos recursos, porque no tienen los recursos que existen en la capital o existen en otros lugares de la provincia, ¿no? Entonces, bueno, desde ese punto de vista yo creo que lo que nos toca es evidentemente felicitarles, ¿no? Y finalmente quiero destacar también otro punto importante del concepto de la colaboración en los municipios, ¿no? Y especialmente los municipios pequeños, ¿no? Y es que la colaboración hace una aportación fundamental a la construcción de esos municipios. ¿Por qué? Porque cuando colaboras en un proyecto de esta índole en un municipio, al final estás trabajando codo con tu vecino, con otra persona del pueblo, que sí, que muchas veces es tu conocido, es tu amigo, pero otras veces pues tal vez no es una persona que piense como tú o que vea exactamente las cosas como tú, ¿no? Pero está claro que la única persona que te va a poder ayudar en compartir ese objetivo y en poder desarrollarlo es precisamente ese vecino y esa vecina, ¿no? Simplemente animaros a que vayáis a Ataun la semana que viene para vivir la mitología de cerca y sobre todo también para poder ver cómo se trabaja y cómo se colabora en los municipios pequeños de Guipúzcoa. Bueno, ez badago beste galderarik, orain prestatu dugun gaur hitz egin dugunaren ohartxoa emango dizuegu, behataratu zeaten hoi, eta nahi izan ezkero, orain kanpora aterako gera, guztiok, eta argazki saio txiki bat egingo dugu. Bai? Eskerrik asko berriro ere etortzeagatik. Os damos ahora la nota, si queréis.